Arratsaldeon eta ongi etorriak beste astebetez txorienera, astebukera ona izan duzulakoan, Jaien eta biok hemen lanerako prest. Zomos astebukera. Ongi. Bai, pila kargota tope. Hori erdizka baindikan, oporren zain, egu berrien zain, baina bueno. Hordade, zenbat, 3 aste. Baina izango ditu oporrak? Ez dakigu. Bueno, ez dakit. Bueno, kontua da, errezeta bat ekarri dugula, eta ate gibel taloa Modena saltzarekin. Nik erronka jaso nuen, eta hemen buelta. Claro, 7 botea eman, eta 9 justo eman, baina saiatuko naiz errezeta honekin. Gaurko, zu izan zara, horre alkizaldean ero. Eta, bitu, tipo horri bakizu esan zioten pelotaria zanean? Zein da tipo hori, azteko? Personajea. Julen Altzelai, pelotari izan zen. Omen dago, leitzan, pelotari txiki bat, zu baino hobea eta arroagoa dela. Eta berak esan zaben. Zer, ni baino arroagoa. Eta, hortxe, bia pareko ibilidi, Oinatzegatik. Sasoi berdinan jolasten ibili ziren, da, txorienen izan genuen, benetako personaia, eta zuberakin izan za, Bai, horrek ematen du, honako, Moisesen mandamentuk harrin izatuta gelditu ziren, por sekula sekulorum. Horrek ematen du, pasaradiz horire holaxe gelditu dela, txontan. Bai, eske, hola botazen, sano, eta bera bakizu, holareko usurrik, aurrez aurre, eta... Txak, baguk ingo duguna da horoxe. Taloak 2 puntuz, Hortarako, betegarri moduan, ingo duguna da, barazki batzuk erreosten jarriko ditugu, tipulina, zenarioa, kuiatxoa, eta barren gorri batzuk, txiki egin da, eta eran dauzkat bitxerrianka, egozita eta ezurgabe, eta hauek ere txiki egin da, eta barazki horiekin batera erregoziko du. Gero, salda pixkat utziko botako diogu, hori murrizten utziko du, eta hori izango da, taloaren betegarriaren zati bat. Horren gainean ze jungo da gero, ate gibela daukago, ate gibel gordina, hemen, eta gero hori plantxan ingo dugu, eta plantxan inda gero, izango da, oinarrian taloa, ze taloak ingo ditugu, hori bukarerak utziko dugu, gero, betegarrian, barazki eta txerrian kaila txiki hauek, gero, taloan horren barruan, plantxan ingo dugula, eta aldamenean zer emango du, horako Modena ospin saltza bat. Hola dago, toke bixi bat emateko. Eta oine, batozela holan feriak eta sokak eta taloa jateko garaiak, etortzen diren, guk gure ekarpen egingo dugu, eta izango da, lagun artean eroileko, errezeta hau ez dut ikusten holan, ez dakit nungo ferian, holako taloak egiten. Geroz eta gehiago. Gero eta gehiago, bai. Deskuiatzen batzea, Julen Altzelai beak. Ze antzeko bat edo badauke, Badakit daukala, horretik. Zerbait entzun dut hortik eta. Orduan, nik lanean hasiko nahi, lehenko jarriko dut, zandakoa. Taloa, lehenko barazkia jarriko ditut erregosten, eta erregosten dagoen bitartean, taloan orea ingo du. Taloan orea hartu, gero pausatzen utzi behar danez ordu erdi, utziko du taloan orea pausatzen, bukatuko dugu betegarria eta saltza ingo du. Eta saltza inda dagoenean, azkenean izango da taloak egitea, betiko eran. Eta gero, sartagegi bat bero jarri, horregin, eta hori bai dela azkenengo momentuan. Baina bai da komenigarria beti, erabili behar dugu, hau plantxan itekoa, lehenago oskaiutik ateratzea. Ordu bat, ordu pare bat. Zegatik, hau bakizuek gero buelta eta buelta egiten dela sartagian. Orduan barrukoa gotza geratu alzego. Ez geratzeko hori, txuletaken bezala, komeni zegu denbora bat lehenago ateratzea eta kanpoan izatea. Orduan guk hori, beste bat prestatu bitartean, horre hongo da, eta nien lanian hasiko naiz. Ados, hemen osagaiei beida, adibidez, bastaketo hartu zaten horretxen, baino Modena ospinek emango dio gozo puntu hori alde batetik, baina baita ere azido puntu txiki bat. Eta esan betiko galdera da, zerekin lagundu dezakegu honako foie gras edo ahate gibel bat, ez? Eta nik uste ere azken bola da hontan edo nahiko ohituta gaudela olako ogitxo hauek ikustea, paxakin, mas paxakin, eta bai. Hori da, kombinazio egokie izango litzateke alde batetik honako zeoze kurruskari ogi bat adibidez,
gozo puntu emango diona, azido puntu bat emango diona, eta gero, bestela batzuk diote ere urrak txikituta ere oso ongi baten zaizkola. Oso ohiko izaten dira olako konpotak, sagar konpota bat, olako udarekin indako, olako marmelada antzeko bat, gozoa eskenean foala, koipetsua izatera, azukre olako zerbait gozoak lagundu. Bai, baina gero, hor badaukena ere, azido txikituntxu bat. Bi aldeta, kombinatzen duen, fruitu hori sartzea da egokin, adibidez, abiak ere aukeratako bada. Aukera zabalak eta asko, eta bakoitzak gustuko egiteko. Hori da. Egie da azken bolada hontan edo ate gibelaren ekoizpena ziklikoki mugitzen den gauza bat dela, noiz behinka edo batipat gerturatzen nahi gehan einen eguberritara eta birsortzen dela, eta horren lekuko da, pasaden hilabeten urrin senatuko kidea den Carles Muletek derrigortuta elikatutako aten ustiapenen etorkizuna jarri dula mai gainean. Berak zer aipatu duen edo gobernuari zer azaldu dion, zer planteatu dion, eztabaida bat, esan dezake ez, gutxi gora bera, foie grasa Espainiako estatu guztin ekoizteko debekua, alde batetik. Orduan, esan bezala, berriz gure arten dau, honako gai hau, eta honetarako Muletek konparaketa bat indo, kasu hontan, bere argudiorako. Hau da, honela dio Muletek. Gizakiaren kasuan, otorduko 12 kilo janari irentziko balira bezala da. Honelako muturreko tratu txarrak baterazinak dira bizitzarekin. Bai. Alde batetik hori errealitatea da, hala da. Debekua bai ez, herrialde batzutan jadanik ekoizpena eta ustiapen hauen, esan genezake bidea moztuta daola, debekatuta daola, baina bai egie da beste herrialde batzuk gutxi gora bera produkzioaren eta komertzializazioaren lege bat indarren jartzeko aldekoak diela. Tatartzen dau New York, Nueva York, datorren urterako espero da indarren jartzea olako, esan genezake legedi erregulatzaile bat. Orduan, Bai, hor badaude hasi dira toki batzuetan, azkenean, hemen aipatu genuen demunean, ez? Ate gibel hauek heldu aldira 600 gramo pisatzera. 3 kiloko ate batean. Orduan, pentsa, eta hor, gutxiago zebatu, eta txikiago, gibel txikiagoak atera, eta sufrimendua aldala geisteko. Ekiditea, bai. Zeren eta hori, lehenengo eta behin otorduoik, 3 ez baina 4-5 izaten omen dietak proportzioan, auskalo zenbatez gure 12 kilo, imaginatu proportzioan, zenbat izango litzateken atearen kasuan, eta gibela hainbesteko haiten da, ez dugu jarraituko egiesan, nik uste badakizuela gutxi gora bera, bestela informatu zaitezkete, baino hori da, etorkizuna agian izan liteke beste modu bateko ekoizpena. Bai, eta hortik bideratuta doala ematen du. Bai, nik uste baiet, baina azken finean, olako janarik eta elikadurak ere, nik uste denboran zehar baduela beraien puntu gorena, gero gutxiago joaten dilera, eta oitako bada taloa adibidez. Bai. Baina hori zenbat aldiz, jente nagusiari eta entzuten diezu, eta beraiek, nik gure txenda sarrei entzute, naskatuta ez, baina taloa egunero jaten zan. Eta gero, bapatean oin hartu, eta ikusita dala, bilakatu da zerbait, hori, egun berezi batzuetako, eta ordaintzen dena talo batzu, eta zidu, Bai, alde batetik bai, eta horrekin bezala beste hainbat, gure historian, Euskal Herriko historian eta tradizioan, toki berezia duten elikagai batzuk, adibidez babarrunak, badaude gehiago. Garai baten taloa eta babarruna oinarrizko elikadura edo oinarrizko dieta zen. Kasu hontan, esan genezake artoaren eta taloaren historia ez dela betidanik gurekin egon, 17. mendetik honaz datorrena da, eta aurretik zertzeon, harta txikia, gaztaina, zekalea, besteak beste, eta garia, bai, baina, ez hainbestere. Egia esan hartoa iritsi hartoari, gariari alorra edo esparrua jantzion, eta honek baditxo, bere erantzun batzuk edo zergaeti batzuk. Kasu baten edo alde batetik da, klima medio gari hemen ekoizteko nahiko zaie zen, ez? Eta hartoa berriz oso erresa. Eta horrekin batera lotu zen,
garai hartan burdinolak asko itxintziela. Orduan, ikatzaiteko egurrek erabiltzezien olako baso hauek intzien esan genezake hartotarako lanberritu. Orduan, bueno, esan dako, alde batetik herrixazeneko izteko, beste alde batetik bazeon nun sartu, eta beste alde batetik ohartu zien benetan aprobetxamendurako zereal bat zela. Hau da, animali jatezuen, azinda jatezuen, eta gizakik ere bai, orduan, zer gehiago, ez? Eta lan gutxi ematen zuena, jasotzeko garia baino erresagoa, eta bai, eta aurrera. bueno, bai, eta gero, esaten dena, geho aletzeko ere, bueno. Eta, kontuz, errotan ere arrisku gutxigo. Zeren eta, bueno, hemen aipatu izan da, ez? Errotatan garik ere bazula olako arazo bat, edo, bueno, pixkat, lertzeko arriskuk eta bat zitula, eta, bueno, hartuak ez zitun, oik, orduan, bueno, aldeko asko zitun, bertan gelditzeko. Eta gelditu zan, baina? Bai, gelditu zen, baina, bueno, egi esan gerra zibilen ondoren eta ez, goseten aurkako edo gosete ugaritatik babestuzun jendea, baina gero elikaduratik laizter alde egintzun, bueno, nik uste gutxi etxire intzela, berriz ere, berrizkuratu den arte, kasu hontan azokatan, eta, bueno, egia esan, gaur egungo ekoizle eta aurrendari askori esker ontziratutako metodo horrekin, ez? Etxen ezer gutxi zikinduta tita baten taloa prest izan dezakegu. Bueno, hemen Julen Altzelai eta zaitu gara, eta kasu hontan aurrendari bat, bera da, ikuslari bat, eta ameslari bat, ez dakit, egia esan, nola aurkeztu gure adiskidea zeren, eta bere helburue, besteak beste da taloa munduratzea. Eta kasu hontan, bueno, badirudi ez, atzo izan zela, hasi zela proiektu honekin, ekotalorekin, txorienen ere izan zela, baina, bueno, bere taloak egiesan Ingalaterraraino iritsi omen di, baina, bueno. Eta berakin izan zara, ez? Bai, berakin izan naiz, eta zuek ere ezagutu nahi baduze, ona bideoa. Taloak toki berezia du gure kulturan eta gure gastronomian. Eta gu alkizan gaude ekotaloren zehazkan. Eta bertan aurkitzen da Julen Altzelai eragilea, ekoizlea eta aurrendaria. Taloa mundu mailara eraman nahi duena. Arratsaldeon, Julen. Kaixo Jaione, espaldiko. Bai, zer moduz? Ondo, hementxe. Eguzki zoragarri honekin, kosatzen. Jarki, eta zurean, ez da, taloak eta hartoak eta inguru hortuan. Bai, hori da, nire mundu horretan sartuta eta hementxe paraje poliki hauetan oso gustora egin dalan. Eta eta nola hasi zenun zure mundu hori? Historia nahiko luzia da, ez? Alde batetik baizeon gogo hori, betiko taloa, nola lortuko genuen, betikotasunetik ateratzea, eta gero beste alde batetik, ohorea, taloa bea, ogia, zergatik dan horren pixutxua tripantzako eta zergatik dan horren ez digestio honekoa, digestio ez honekoa, ez esan genezake. Eta hor bilatzen hasi nintzen gauzak nola hobetu, eta azkenean egun batean ispilura behiratu eta galtu nintzen dut da ize. Hasiko zea, horre. Eta zure bideak zenun, ez da? Eta hortxe hasi ginen, pixka bat tradizionala den produktu bat eraldatzen, ez? Eta horri intzenun zure lehenengo taloa edo bada lehenagotik intzenun beste garai bat? Egia da, goatzen ez, nire bizitzan indako lehenengo taloa izan zen amasei, amazazpi urte nituela, Larrauleko pilik erakutsi zigun, egite genuen, Alkizako umeekin, eta Iztondo bailarako umeekin, udaleko irikiak ez, udaleko horietan monitorea izan nintzen, eta horietako ekintza bat izan zen taloa itea. Orduan, hor hasi nintzen, hor ikusi nun, eta gero hasi nintzen, kuadrillan eta zean, noizean behin, danak lanen jartzen eta talo egiten. Bueno, talo egiten eta bai, baina zuk ere zure bide hortan ekologikotik joan izan nahi dezu, ez da? Kasu hontan, erreza da azken finean produktore, ekologikoa nahi zedien produktore edo baserritarroikin lan aitea, hauek aurkitzea? Bai, egia, ziginala ekologikoan, pentsatzen dolako gure inguruan zaindin bartekula, eta, bueno, norabide hori ematea erabaki genion. Gero, produktoreak beti desiatzen daude, bueno, azkenean, irteera finkoa dakan produktu bat eskaintzea da, ez? Eta ez dugu eskatzen tonelada bat egiten diguten nekazariak. Eskatzen dugu, bueno, pixkanaka, toki desberdinetan, hau da, dena monokultibo bat izan gabe, bakoitzak bere apurra, bere ondarra jartzea,
eta horrela produktu osasungarri bat lortzea, Eta Julen, behin ekoizleek baserritarrak ekartzen dizuela artoa, prozesu berezi bat emate jozu, ezta? Bai, eta guantxe bertan erakutsiko izut. Hemen? Hementxe. Una da saltzen, bere produktua saltzen, baki, Ez da saldu bakarrik. Zenbat eta zenbat lan... argudioak, eta hori da. Hortako garrantzitsua da. Nun heldu. Txak, behira ikasi dula. Oinarri bat itzen aida. Kasu hontan, egia esan, ez da taloak ekoiztu eta taloak saldu bakarrik. Saldu saltzeatik, ez. Historia, zergaiti asko edo hoien bila dabil, kezka batek abiatuta. Eta noski, zirrarak abiatuta. Adibidez, kezketako bat, gero berak ere aipatuko digu, baina adibidez, ez dakit honen berri baduzuen edo zeo zer entzun duzuen, dena den, nola zoaz errezetakin? Ez, hemen, tipulina eta senarioa jarritut erregosten, pare bat, 2 minutu onda erregosten, kuiatxoa. Hau, beste 3 minutu izango dut horrela, hori, barrengorri horiek mosten tardatzen duena, eta gero barrengorriak, eta bukatzeko, egosita daude, izango da, txerriankak botatzia. Eta behin erdi erregosita duenean, gero salda botako dut. Hemen salda daukagu, 1 gramo erolan, eta utziko murrizten dana pixka. Kasuntan, txerriankak zero horrik egositakoak dietxen? Egositakoak, eta gero berua daudela beti garrantzitsua hartu, eta eskuekin. Lapiko askarrean 50 minutu. Bestela, beste lapiko eltzen normalean, nik egia esan, ordu horiek ez dakizkizen, lapiko olako gauza beti txalmasaia, txerrianka, muturrak eta olako lapiko askarran nire ditut. Bestela, 2 ordu, bai behar dituzte, xamurre goteko. Ez da inoiz izan zen, lapiko askarra izorratu zitzaidan, eta txalmasai batzuk initun, da, 3-4 ordu izan itun, eikien da. Baina olakotan ez da esaten enkaiatu indiela edo? Horrekin ez, niri enkaiatu zait, bitu, niri txitxirioak sekula hori entzuten dan, ez? Txitxirioak enkaiatu zaizkit, sekula zaizkit enkaiatu, olagarroa enkaiatu zait. Entzun da neukan, eta olagarroa prestatu nuen, eta gero, amari eramanion, erregosita eta hori, eta hartu eta deitu izian. Zer, ni akatu nahi aldatu eta zeba, horri bilinaiz olagarroa alde batera, olagarroa bestea, olagarroa batera, irensten saiatu naiz da hor geratu zait, eta ezin jalan da, egia da junintari, ama esageratu junintzen etxera, probatu nuen, eta txiklez, bum! Baina ezin, Kusto pelota da... 3 egunetako txikle, bum! Bueno, neri gertatu izan duzet, jatetxe baten, txal, ez, muturrak kasu hontan. Bitu. Muturrak enkaiatzea, bai, gor gelditzea. Eta egosita ezin. Eta ezin, baina, bueno. Bueno, hoxe, honena, azkarrena, lapiko azkarrean, 50 minututan erolan, zeitu egiten. Eta, gero, arrautzez, guk hauen, normalean, gero etxean idinetik, arrautzatik pasatu, frigitu eta bere hortan. 2.0, saltza egiten bai, niri, saltza gabe, bere hortan gustatzen dizki. Eta, xuberoa jatetxeko sekretua, eta oin txalmasaiak honekin lotuta, txalmasaian saltza brillante eta lodiura zan, egiten zuelako txerriankak beti egoten ziren xuberoan, arrautzestatuta, saltzakin azpian, eta ero egiten zuen ur hori erabiltzen zuen txalmasaiak egosteko. Gero horra ardoa botatzen zion pila bat, eta zen gelatina utza. Gelatina, oso goxuak. Hori izan bere sekretua. Hilario parkatu sekretu. Bai. Bueno, beste sekretuetako bat, ez daki sekretua den, baina agian denbora luzean edo nahiko itzalean gelditutako arazo bada artoak ekarrizuna gure ingurura. Eta kasu honetan gaixotasun bat zen. Gaixotasun honen izena pelagra da eta garaiaietan etzen ezagutzen. Orduan, infekzio bat zelako ustea zegoen, baina, gerora argitu zen egia esan modu masiboan jaten zen artoak eragiten zula B vitaminaren karentzia. Bai. Orduan, hori da, alde batetik, baino, pentsa genezake, nola da posible, zenen artoa ez da betidanik gure historian, gure kulturan eta gure lurraldean egon. Naiz da, betidan edagola uste izan duen, baina ez. Esan genezake oso tarte txikia duela. Orduan, nola da posible 200 urtetako horretan edo ez ohartu izana horretaz, ez? Masiboki jandako horrek eragin hori zula, eta Mexikon adibidez, betidanik hortaz elikatu izan direla, eta beraiek bai, modu masiboan, beraiek ez. Erantzuna erresa da.
Mexikon bada ohitura bat non kareakin egosten den Bai. edo termotratamentu bat ematen zaion artoari. Eta horrek saiesten du pelagra gaixotasun hau. Eta agian hori da, jakinduri hori falta izan dena hemen, eta kasu honetan, Julen Altzelai ere hor murgildu da, hori edo arrasto horren atzetik bilatze hortan, eta hori ekarri digu. Zuk esaten azkenean, esaten duena esateko argudioa ditu, eta bilatzen ditu, eta eta hitz ikerketa lan teknikoak bat. eta berak esango dizu, adibidez. Karearekin edo termotratamentu batekin artoari ematen zaiona da nixtamalizazioa. Txoin, Nio. Nixtamalizazioa. Hortxe. Hitze bi esatia bakarria, katxiz. Bueno, esternokleidomastoideoa zaioa da. Ikasi genuen, esternokleidomastoideoa. Bai. Nik ez dut ikasi. Nixtamalizazioa. Hiru aldiz esan, nixtamalizazioa. Niskaloak. Niskaloak ez, barrengorrik. Baina, tira. Bueno, hauek, baita, barrura. Eta hemen, betegarria hau erregosten doan bitxartean, esan dago, txerriankak berdin moztuko ditugu, laukitxotan, eta barrura. Eta gero, hor dago, taloak egiten, Julene baino beto inorkestaki. Bueno, Euskal Herrian bada asko eta asko, oso ondo egiten dituztenak, eta gustora asko jaten dituztenak. Baina, hor, sekretuetako bat, eta gero kusiko duzue, ura bero botatzea da. Eta horretako, batzuk ibiltzen, nik horrek ikusi izan ditu jendia, egiten taluak eta eskuak erratzen. Egurrezko koiara bat erabili mesez. Oitako bat ni izan, naiz, baina, bueno. Eskua sartuta hor bero irakitean, hemen, txorin? Hemen txen, izan zen, iaz. Eta? Eharrak sufritu nitun. Baina irriparreakin. Ixi baiet. Eta zer nolako taloak atea zien? Unak. Taloa gauza erra da. Egia esan hor, lehengo... Txon, jaione, parkatu, ez dizu mozta. Buelta bat eman diot azte bukara. Ostiralean botatako hai. Pastarekin zerbait gozoa hain aldan. Pentsatu ditia arrozesne bat pastarekin. Ondo behatuko da. Noaino joan za? Inoa. Taloa nola iten nahi ginen esaten eta noaino joan za. Baina oin okurri, jaro, egonaz, azte buruan bueltak ematen, hori ostiralean itzin du eta zen, txak atze zanuen, bitu, dago hor, orzo izaneko pasta bat dala arrozan antzekoa, eta zen, jaioner izango dut horrekin ingo du arrozeslia. Bueno, ez dakit, aria galdu duzuenok. Ostiralean hemen pasta prestatu genuen, kontxiglieti edo, kontxiak prestatu genituen. Pasta deno jaten dugula. Beteta eta galdera izan zen, pasta errezeta gozorik bada? Bueno, ez baldin bada, zigorrek ekarriko digu baten bat. Igo zego, emango digu vuelta jaione horri. Txian probatu behar dut, nola iten da. Ados. Zer kontu gehiago? Bueno, beste bideoko Julenekin, ez? Bai, kasu honetan, zuek ere ikustazue Julenen teoria zein den artoaren inguruan. Julen, hau da beraz, ekotaloren sekretuaren partetako bat, ez? Artoa txigortzekoa den labe hori. Eta hau, irikita, aurki dezakegu. Artoa. Epela dago, Ez larritu. Hori bai. Usain zoragarria daka. Eta hau da, sekretuaren bigarren zati hori edo izango dena zergatia. Bai, hau prozesu oso garrantzitsua da, eta honengatik nintzen oso atzera, erdiaroan zer gauza pasazian, dano dakigu artoa berez nongoa dan, nola ekarri zuten honean, ekarri zuten artoa baino ez hori manipulatzeko formulak. Orduan erdiaro garaien, pixkat etxekoen idea eta igual bera botako ez momentu honetan, baino erdiaroan hemen, pandemia ez, baino karentzi nutrizional bat gertatu zen, ez? Eta hori zen, artoa egosi gabe edo gordinik irensten genulako. Egia esan, hemen lehen hitz egiten bai egon geha, taloa batzutan bai egoten zala, plantxa gainean 20 minutu ez, baino etzan nahikoa. Etzan nahikoa, eta kimiko bat oso baldin badago gaur ikusten, artoaren katea, molekula katea oso luzea da, eta temperaturakin ite dugu moztu, bai? Orduan, termotratatze horrekin, kate hori asimilagarria jartzen dugu, eta artoa asimilagarria da, eta ez daukeu tripan txura hoi mina ematen diguna, edo komuna jumbardet, edo etxea jumbardet, edo juerga bukatu da, ez? Orduan horrekin, kentzen dugu, hori kentzeaz gain, ite dugu produktu bat oso asimilagarria eduki. Oin arte, ez da nahi izan.
Txundigarrina da, azken finen, honako kezka honek eraman zaitula historian atzerantz, ez? Aitzindarien ganaino edo iturbururaino, Mexikoraino. Hori da, azkenen, gure asmoa baldin bazan taloa egunerokotasun batean sartzea, denoi, lehenengo ikusi genuen zergatik egunerokotasun batean etzen sartzen, pixutxua zelako, ez? Orduan esan guazen gure aitzindarien gana, ea zer egiten zuten beraiek, ikuste eta zergatik bere edakaten egunero talo hori, eskuragarri eta sartu dauketen bere dietan, ez? Eta horrekin ikusi genuen bertan beste termoprozesu bat ematen diote, kareakin, egoste prozesu bat, eta irina egin beharrean pasta batekin egiten dute taloa. Orduan, ideia horiek pixka bat harrapatuta, genekien termotratamentu bat eman bertzaiola. Orduan, Euskal Herri puntuz zehatz baten egiten den prozesuan antzeko bat genuen, edo berdina, eta kopiaten genuen. Bueno, kopiatuz gauza da, azkenen bezeroak edo taloa jaten dunak, eko talo behintzat nabaritzen dula. Artorrek, usaia bota berzuen, ez jaio? Ez berdin, eta gero, eze puntu bat lehortzen di joan einen, txigortzen di joan einen ere izerdi bat ateratzen da, eta egizan oso berezi eta bitxie da, prozesue. Bai. Bueno, gure prozesu honetan, barazkiak erregozita, txerrienka txikitu ditut tarte honetan, eta hemen utziko ditugu pixkat erregozten, eta gero esan dako salda pixkat botako diogu, eta hori murrizten utziko dugu, eta gero gatz eta piperbeltz puntuan jarriko, eta listo. Eta jarriko nahi zena egiten, gure jokaldi, gure xake partidako urrengo jokaldia. Ze, erregea botatzekotan edo? Erregea zen, altzelai jauna, horri ez da xake materik egitea, nahitan ezinezkoa. Ez, taloa egingo dut, eta hortako, 350 gramo beraie hartu iri, jak, zero ekipokoa jangute, ez? Taloak beldur gabe. Ikuste duzu kolorea nola, hau iunagoa dan, ez daukaz ikusirik. Ez, eta teksturan ez da ere. Ez. Eta ura 250 gutxi gora bera. Eta hau irakiten dago. Gatz pixka botako dut. Eta zure aholkuaren arabera koiara bat, ez? Egurrezko koiara, mesedez. Bai. Naita nahi ez, hasieran, ura hau irekiten dago, eta espado eskazu olako, ez dakit, esku olako bioniko batzuk. Edo kaiuz betek. Edo kaiuz betek. Baina, honena, beti izan da, koiara. Eta gero ja, hemen jungo gara lantzen. Bitu, xaka ipatu dula. Aitortza bat iman izun, ez dakit jolasten. Ez? Nik izan nuen sasoi bat, desente holan jolastu nuela xakean da hori. Bueno, egia esan, gero, jolasten duzu, hortan ona diren kontra, eta zuk uste duzu zerbait dakizula, eta humilatu itxazaituzte. Bai. Baina, bueno, gero badukat, bitu nik telefonoakin aplikazio getolan gehiagi ez dukat, baina bat xakekoa badaukat. Eta, inoiz, bidaietan da holan da gustatzen zaite jolasten. Nire telefono oso askarra da, eta beti iraztei. Baina, zingo jo. Bueno, izan liteke, erronka bat. Egia esan ezakit jolasten hortara, baina, zehoze gutxi gora bera edo, erregea babestea dela, erregea azkena dela, edo erregea botata partida irabazten dela, horti datorrela jake mate edo, persiarrez esaten den xake mat, uste dela? Bai, azkenean danak erregean dako, erregea babesten eta erregeak ez du ezarrikenan, kieto, atzikaldean iskutauta. Zer gauze, ez aldauke, realitaten antzeko tasunik, baina, gaur egun, esan dezakegu, baina, bai, bitxikeri batzuk bai bildu ditut xakean ingurun, eta adibidez, hori, antza diotene, xake partida posibleak unibertsoko elektroiko puroa baino gehiago omen dira. Nei hau diritzen zait? Aztakeri bat. Baina eski ikusgarria bana da, xake maixuek, olako baten kontra jolasten nahi zenean, nik jolasten nahi biltzen nahi zenean, pausu bat emon baino lehen, urrengo bi pausua berak zer ringo duen pentsatu aldut, eta asko jota, igual, bigarren bat nirea zer nora jun. Baina gai die, maixua dira, ez da egit, eun pausu ja aurreratzeko, ero jakiteko, nora jun aldan jokaldia. Ikusgarria da, zientzia fikzioa. Zientzia fikzioa ere da, azken finen, jokaldirik luzenak 5.999 mugimendutakoa izan omen liteke, eta kasu honetan historiako partida luzenak 279 mugimendu izan zituen. Orduan, eun pentsatzea, ez dakit,
ematen du hainbesterako, eta 279 benetan hainbeste mugimendu die? Ez dakit, nire eskapatu itzaite, pixkat, esan genezaken nire logikan gaitasunek muga bat daukela, baina bueno. Gehiago, zer kontatzeko, Europako lehen zuri beltzeko taula, bai? Oandiken, belexen, 1000 urte beteko ditu, eta gero, hemen bitxikeri bezala, Star Treken ere jolasten zen. Bai? Xakien agertzen di jolasten? Hiru alditan Kirk Spocken kontra, eta zeinek irabaztezula, ez, ba? Kirkek irabazten ziren Spockeria, Kirkek irabazten ziren. Ni pentsatu izan, Spock hortan hona izango zela. Muitu gehiago hori pixka jaione. Bai, noski. Eta bota salda pixkat. Igo amabira. Eta bota salda pixkat. Bertatik, bestela, Bueno, bai, venga. Nik uste dosifikatuta, ez? Horrek egun izango ditu, ia bat osoa bota. Bai, bota bat. Hori euneko izango eta eunekoa izango hori. Holantxik. Hor. Bota. Listo, fenomeno. Jazta. Bada espada hemen. Vale, hori geroko. Hortxe. Vale, bueno, ez da izakean jolaztu oso, beti bakizu zenbat pieza dauden, ez? Bi dorre, saldiak bi, movimendu ezberdina bakoitzak, bueno, eta arau batzu daude, pila bat, zuriak hasten dira beti, eta hor, bueno, 3 ataletan banatzen da, ez? Hasiera, hor lehenengo hasten dienen movimenduak, eta gero, herriko tartea hor, guda, izango zaz, azkenean hori da xake, ez? Guda bat, eta gero ja bukaera, ez? Da ordea da, baina pieza gutxi geratzen direnean, erregea iskutatuta eskina batean aldo moduan ies egiten, eta, bueno, azkenean xake batean. Bizitza bezain erreala. Ba ez, esan ideiarik ere ez, eta xakelaritik ni behintzat gutxi dauket. Bai adibidez, Harry Potterren pelikulan ikusten dela ez, olako dimensio erraldoietako xaketaula bat, baita piezak edo onako peoiak, erregina, eta bar, eta bar. Eta nor nahiko luke olako dimentsioetako batekin jolastu, ez? Zuk adibidez? Leioako unibertsitatean zegoen xake bat, horrelako tamainakoa, eta ondo jokatzeko, bertan egoten zinen da galdu egiten zinen, eta hori zegoen kafetegian azpian. Orduan, igo behar zinen 2 pisu gorago, ikusteko. Eta bai, zan horako lauki bat erdian, eta goitik, kafeteritik eta hostelerizako gure geletatik, angoitik ondo ikusten zan, eta igual behian norbait zeneukan da, mugitu dorre hori, xake! Eta bestela, bertan galdu egiten zinen, haina hundia zinen da, jokaldia zintzen duen ondo jolaztua, ilusio hori adibidez Harry Potterreko nako dimentsiotako lako taula bat edo ilusio hori gauzatu da, eta kasu honetan Bigon izan da, eta iraien batetik 25 bitarte onda publikoarentzat irekita, eta kasu honetan erregeak 2 metrotakoa omentzen. 2 metrotakoa, eta bestelako piezak 60 eta 80 zentimetro bitarteko diametroa omentzuen. Eta kasu honetan, inaugurazio gisa, Bigoko alkateak jokatu omentzun, esaten zaiona honako enigma erregea edo, bai, hor bada, xake jokalari bat, el rei enigma deitzen dena, eta kasu honetan, bueno, bitxiera superheroi baten antzera edo jazten da, olako xaken kolore zuri beltzeko traje eta maskara batekin, eta bere esparrua kalea da batipat. Kalean ibiltzen da, jendeari edo erronkak botatzen 100 euroren truke. Hau da, berari irabazten dionak 100 euro irabazi ditzaken. Errege ez ezaguna izango ditzateke, ez kasu honetan, baina bueno, bitxia litzateke. Zu imaginatzen zara olako superheroi gisa edo superheroi sukaldaria. Ez. Baina tira. Bueno, taloen superheroia kasu honetan badaukegu, Euskal Herrikoa da, Alkizarra da, eta bueno, ea nola prestatzen dituen bere taloak. Zer prestatu behar diguzu? Bueno, gaur gure ezkontzatan arrakasta handia izaten duen plater bat, inoiz inorrek ikusi gabekoa, zigorri ere botako jot erronka horrelako zerbait prestatzeko gaidan, ez du nire partez. Esango diot. Eta gaurkoan prestatuko dugu bai gure talo horia eta bai gure talo beltza ikatzakin, foie, sagar krema eta perexil pixkatekin. Guau! Itzakin berakia gozea pizten da, orduan, prozedura. Orduan, lehenengo taloia erdi egusi daitugu, botako du plantxora, aldi berian botako ditugu bai
foie zatitxoak, Alde guztitatik egin behar die, printzipioz bi aldetatik. Eta gero erakutsiko izut alde guztitatik egiteko teknika hori. sekreture madu ala. Bueno, uste zure lagun zigorri gustatuko zaiola nire sekretu hori. Ez dizu kontatuko benetan egin arte. Ados, hemen ikusten ditun barrubetek lehenengo eta behin esan dezakegu arraro xamarrak diela ohiko talotik abiatuta, ez? Txistorra, gazta eta irugiarretik. Eta hemen ikatza edo karbon aktibo erabiltzen duzuen talo honetan ere zer esanik ez. Ez dizue errurik botatzen edo tradizioak puskatzen naizalako? Bai, arrazoi osa dakazu, bai. Batzuk oso tradizio zaleak dira eta nahi dute tradizionala, baina ulertu behar du tradizionala gauzak zergatik dian tradizionalak, ez? Artoaren kasun, kointzidentzia biologiko badao, artoa lehortzen da momentutik eta ereiten dan arte hori da, eta txorixoak eta irugiarrak ontze prozesua bukatzen duten puntun, bi produktuak prest daude. Orduan horregatik, justu tradizioak bi prozesu biologikoak markatu ditu, nahi gabe. Adibidez, Bermeon, toki bat zima tokitan, tradizioa zen bakailuarekin egitea. Bueno, urte guztian zeon zerbait urte guztian zeolako, eta gero ere, igan iguruan artoa laberatzen zuten, eta urte guztian zehar zekaten artoa nahi aina edo nahi modutan jateko. Hau da, koinzidentzia ez dela, ez? Zuk esan bezala edo hemen aipatu da Nafarro inguru horretan, hori puztutzen nahi da, segundu bat, Monika. Nafarro inguru honetan eta Gipuzkoako hainbat errota ere hor ekainan eta udaran itxirik egote zirela orduan errotak lanean hasteekin batera, txerriak hil, txistorrak eta egin, eta hauek kombinatzeko gertu zeuden. Hor dator, ezta? Hori da. Gutxi gora bera, horti dator. Berez horti dator. Orduan, pixka bat tradizioa jakin da nundi datorren, guk beste proposamen gastronomiko batzuk proposatzen ditugu honen inguruan. Eta zeinan toki egokia hori egiteko, guk guri bururatu zaigu ezkontza direla toki egokiena. Pixka bat libreago dago, ez da talo handia, baizik talo txikitxoak dira, hau bezalako talo txikitxoak dira. Orduan, igual dastatzeko, hobeto egongo litzake, ez? Hau da, folkloriko kutsu hori kendu, festetako, olako, amaiketarako edo bazkaltzeko edo txistorrakin irugiarrekin izan beharren ezkontzatarako adibidez izan liteke aperitibo gisa. Edo kontuz, atzerrian bestelako ezkontzak iten omen di, ez da? Dena zutik. Bestelako ezkontzak egiten dira. Eta bai nik esan behar dut, honekin altzelai naiz, Julen altzelai. Ez duzu probatzen? Txoin, to be continue, hoi bukaeran ikusiko duzu. Eta talo beltz hori. Horrek daramana da karbon aktibo esaten dena. Ikatza eta kasu honetan, are eta digestiboagoa izateko, sistema bilatu du gure Julenek. Moden azaltzen du. Hortarako, tipulatxa, txiki inda. Gurinik ez ezer gabe, ez dugu erregozi behar, baizik eta jarriko dugu da, moden auspinarekin, murrizten. Erdira murrizten danean, salda gehituko diogu, eta gero, salda horri, utziko du baita murrizten, eta azkenean gurin pixkatekin lodituko dugu, iragazita gero. Eta horrek emango dio, gurinak emango dio kasu honetan, gorputza bain utziko dugu hemen murrizten, eta hemen bitartean, hor, Julenek bere sekretuak eta erakutsi izkiu, baina bakizu, foa sartaian inda gero, beti hor, koipea botatzen duela, eta jentia papel gainean jartzen du. Hau, xuberokoa sekretu bat zan baita, xubero jatetxekoa, Hilario egiten zuena zan, salda egiten zuen holan berua, eta egiten zuena da, sartagitik, beruan, hemen, eta likidoa, koipeak ikutzen duenan likidoa segeratzen da, likidoan, ez? Koipe guztia. Orduan hartu, lehortu iten zuen, koipe guztia hemen geratzen zitzaigun, eta foa berotu da, gaina ez da ustutzen, ja platenean jartzen zuen, dago izango da gerorako. Eta hain bibian bitartean taloa egiten jungo, naiz? Taloa egiteko, hemen, lusatut, egien zan, kostatu zait, forma sistatu iten zan, pixka puskatu, eta...
azkenen nik uste beste teknika bat ere behar dela, eta hartu arte izango dela. Bai, eta gu eskarela ditu. Noizean behin zitu, baina hori bai zartagi bat. Bero, eta kasu honetan bakizu, talo eiteko eskoiperik, zerrez. Ez, hori da. Eta gero, buelta eta buelta. Eta buelta. Bai, biru buelta eman da, listo. Toke, beste misterio. Sartaia bero gotia. Bueno, ze kontu, xakearekin bauko beste konturen batero, ez, Jaione? Bai, beida, kasu hontan, xakeak edo ajedrez jokuak bizitzaren bidea aldatu dezak, eta kasu bat da, adibidez, edo eredu bat da, Ugandar batena, 25 urtetako Fiona Mutensiren kasua. Bai. Edo bizitza. Fiona Mutensi 9 urte zitula, ikasketak utzi eta aurkitzen zuen hori saltzen hasi zen. Besteak beste 3 urtetako aitari gabe gelditu zelako, aita iesa jota hiltzen, eta arreba ere hiltzitzaion. Beraz, pixkat esan genezake familiaren kargu egin behar izan hori edo izan zula. Ala zebilela edo gauzak saltzen eta, anaia desagertzen zitzaiola, ez? Arratsaldetan batipat anaia desagertzen zitzaiola edo hartu zen, eta anaiaren aztarnei jarraiki, iritsi zen olako hiriko, esan genezake, kale marginalera edo kalerik behartxunera. Kasu honetan Kat-Ue kalea da, eta bertan inoiz ikusietzunakin aurkitu zen, zertzen biziolari bat, olako joku baten edo hango umei erakusten jarduten zen, eta gainera ikastera esertzen zenari jaten ematen zion, olo platera bat ematen zion. Horreraino gutxi gora bera esan dezakegu, testigantza zirraragarri izan daiteke. Bai, baina, kasua da Fionak amu hau irentzi zuela, ekako txarte ingo dugu amu hau ez, platera baten truke xakean ikastearena, baina arroterako egunero 6 kilometro oinez egin barri zaten zitu. Eta, gauza zer den egia esan talentua zula, eta kasu hontan, bere mentoreak edo irakasleak hori ikusi zula, eta egia esan, ikastaro osoak ematen hasi zitzaiola, eta honela, garapen izugarria lortu zuen, 2010 urterako 4 urteren ondoren, eta bar, honako xake olimpiadetan parte hartzeko gai izan zen, bere herrialdea ordezkatuz, eta, gauza zer den, testigantza hauek medio edo, Disney ere zentratu zela edo fijatu zela Mutensiren bizitzan, eta pelikula bat argitaratu zela edo pelikula bat egintzela. Kasu honetan, Kate Witt erregina edo larrina Kate Witt duzue ikusgai, nahi baduzue zuek ere bizitza honen inguruko xetasun gehiago jakin, eta egia esan, bai, gauzek dien bezala. Bai. Ez gago hartzen askotan, baina bitu, azken finean esfortzu bat, aukera bat, eta bizi berri bat, nundik ez, lortu ahal izan den. Ze ona. Murriztu danean erdira ja karamelatzen izan, salda gehitu diogu, hau berriro erdira erutziko dugu pixka murrizten, bien bitartean, hemen, gatza, piper beltza, fuari botako izkio, batzuk azukret jantxa bat ere gustatzen zaie botatzea, eta gero izango da, taloak indauzkagunean, momentu batean eitea, eta nik, horrek zen zaporte daukanero, ez diazu? Zu bai amue, irensteko zabela, ikustazuen, nolakoa den emaitza. Julen, bani Jaionena ez saltza guzien perresila, ala. Eta guain zer, ondagigula? Eta guain honegin denoi. Hoi da. Jateko berdin, ez? Hoi da, jateko berdin-berdina da, bai. Inbidilla! Zigor, zugatik. Hori gozamen arpegian baja. Arrazeon. Guk, guin mitjartean, taloak inditugu, hemen dauzkagu, bero. Sartaia tope, eta zelai, Tasio, Anastasio. Nik ere badaukat, baina ez dut behar. Sartaia bero ekin da,
Hiru ingo ditut. Gero salda hemen beroa, eta muntatzen jungo gara. Taloa. Zenbat eskatu dituzte, Jaione? Bi. Vale. Bueno, orduan, betegarri pixkat. Hau ni berez platerian jarri behar nuen. Platerian, da ero saltza aldamenetik, baina ingo diguna saltza pixkat gainetik botako digu, bale? Orduan. Jarri, behian, utzi, apoio eta hor. Bertan. Hauei, buelta emango diogu. Eta modena saltza induguna da. Iragazin dugu, eta ero gurina bota dio. Gutxora era, 50 gramo, eta daskarekin mugitu, eta bera bakarrik loditu egiten da. Gatz eta piperbeltz puntua jarri, eta listo. Hauek, soplete gabe, moldatzen gara. Bueno, gaina goze da Julenek ikusten dula txorien, eta badakila zure tasio nolako esketxori zein den. Baina hau, benetan, kriston inventua da, Nik gero eta gehiago erabiltzen dut etxean, eta asmakizun ona. Eta orain, Hilario egiten zuena holan, pasatu, eta koipe guztia hor gehatzen zen. Pixka lehortu, eta holan, koipea uretan geratzen da. Ero platerera jarri alda zeituen, baina hor da inda. Logikoa da, azken finean ontzi garbitzeko nere gantza edo koipeak endu nahi dunen ur berokin egiten dugu, ez? Bueno, bitu. Bale, orduan. Batzuk burui emate joala. Bai, eta eskerrak. Eta bestatzuk kopiatu egiten du. Beito. Eta hoi. Mira, gure modena saltza. Eta listo. Julen! Hemen daukazu. Zure hor dagoari, nola da, esken imusian ez dakit. Enbido, ez hor dago. Ategi beltaloa modena saltzarekin. Beste batein eta ontsi daztatuko, bale? Bikoi. Merkea, erraza, abanguardista. Landua. Eta honekin, aste hasi dugu. Eta bihar, batxorien hemen izango da, beste behin ere, errazta eta berriekin, kontu gehiagokin, eta bihar gonbidatu dugu, ez Jaione? Bai. Taloa bakizu zer dun? Filarmonika bezala, joan behar dela eskerreskuin. Bueno, eskerreskuin, horrela horretuko gaurko saioa, eskerrik asko horregotearen, eta bihar arte.